une honetan daukagun arazo txokotako bada, gazteek identifikatzen dutela euskara eskola hizkuntza batekin, eta beraz, eskolaz kanpo euskara ez dutela tresna kontsideratzen askok eta asko, batipat zonalde urbanoetan. Eurentzako euskararen registroa formalegia da, eta registroa ez informaletan nagusitasuna hartzen du gaztelerak. Eta uste dugu, justu hori, registro hori lantzeko, edukiek, kultura edukiek izugarrizko importantzia dauketela, eta batipat ikusentzunezko edukiek. Arazo horri irtenbidea emateko asmoz sortu zen bideo euskarazko ikusentzunezkoen laborategia. Eta Tabakaleran kokatzen den azpiegitura oraindik martxan ez badago ere, eta laizter egongo da, dagoeneko eman ditu bere lehen bi fruituak. Jarrion aplikazioa eta goazen transmedia ekimena. Izan ere, diputatu nagusiak esandakoari ondorengoa ere gehitu behar zaio. Euskal Herriko Unibertsitateak Gipuzkoako 2500 gazterekin egindako azterketa baten arabera, gazte horiek kultura eta ikusentzunezko edukien 160 gazteleraz kontsumitzen dute. 120 euskaraz eta 110 ingelesez. Eta Espainiako institutu batek egindako beste azterketa batetatik ateratako datua ere badago. Gazteen kultura kontsumoaren 173 online egiten dela alegia. Euskarak beraz, bere etorkizuna bermatzeko tokia egin behar du ikusentzunezkoen esparruan. Eta horretan laguntzera datoz bideoren bitartez martxan jarritako bi egitasmoak. Jarrion proiektuari dagokionez, mugikorraren bitartez telebista kontrolatzeko softwarea garatu dute, Chromecast izeneko gailuaz baliatuz. Eta Chromecasta da, telebista horren atzean dagoen trastotxo hori, bola disko txiki bat, lotzen dana HDMI zuloan, gaur egunean telebista gehienek badaukate zulo hori, eta ez du berez botoirik mandorik, mandoa da telefonoa. Eta telefonoko aplikazio desberdinak dira telebista internetekin konektatuko dutenak. Eta horrelako bat da Jarrion. Goazen transmedia ekimenari dagokionez berriz, pozik hitz egin du EITB-ko zuzendari nagusiak aplikazioa 25.000 gailutan jaitsi delako. Goazen komunitatea sortzen, interaktibitatea eragiten eta eduki esklusiboak eta erakargarriagoak eskaintzen lagundu du. Esan beharra dago, transmedia hau egiteko idea etorri zanean, egia esan ja gidoiak eta telesaila martxan zegoen, ja produzituta, emititzen, eta pixkat epez eta genbiltzan oso larri eta estu. Larri eta estu, baina egia esateko borondate askokin eta lan askokin eta helburua garbi edukiaz, gauzak burutu izan dira eta benetan produktu interesantea eta arrakastatsua lortu da.